Galtzai esan geha egun deberta bat boto batikan, azken finien gaurko egunien hasieran helburu jakin batzuen eskagun, irun askan, exaktamente, eta horietako bazan gaurko eguna, boskatako gunia irekitzen zanean ez arrepentitzia ez detela lan bat iten zaiatu edo zese pendiente gatu zaitanekan guri bete dugu, bigarrengo esango litzateke ba, indegun lan taldiak indarrez jarraitzia eta beste modu batea lan egiteko kapasa gehala ikustaraztia guri ere lortu dugu eta ez deuna lortu da genekaun helburu nagusia dela irabaztia geteko hauteskundeak. Sentsazioa tristurana da, azken finean parte hartzen desunean irabazteko parte hartzea zulako. Eta onartu beharra dago, ba, bildu girazte irabazle izan dudala, aritz behai zoriondu diot pertsonalki, baita ere ba, listetako kide dian eta alderdi kidea dian ba, ingurantze duen kideai. Azken finean partidu batean jakin berdalako irabazlia ona izatea erresa da, galtzai ona izatea zaila da, rekonozitu behar da behaien garaipena, zoriondu diot behai, eta beste gabe, pena, gustatzen zaigulako full partidu batean bezala ba, beti irabaztia. Hortako apuntatzen gehalako edo hortako parte hartu dugulako. Alare, eta zuk aipatu duzu ez, botu kopuran aldia handa, baina orain dela lau urteko emaitzatik aurtengota, AJ PNV-ek botu kopurua ilein du. Bai, botu kopurua ilein du ez, nik espero baina. Nik espero nun gehiago irabazteko kapasak izan gindezkela. Elburua zertzen, buruan da kasuna eta isilik mantentzen dezuna, oain ja bukatu dela ba, argita garbi esatea da kasuna. Ba, bueno, ba, irurogeita mar boto, irurogeita mosteko difentzia, berreta marreko difentzia bere izatea. Baina ez, egoen dikan, egin da berreta bat boskako diferentzia hautia. Orduan, ba, bueno, alde hortatik ba, tristura puntu horrekin eta besterik gabe, onartu egin behar da harriak esan duna eta errespetatu. Beste kontu bat, Berdura plazan indan zenbaketan, ez zaitu ikusi nola bizizan dezu kontaketa hori, nola informauzea, nola... Ba, azken finean, zegoen talde bat horretarako zana, eta da ez nu nahi presio punturi sartu, ez nu nahi tokizkanpo gehatu, onartu behar dira zeak, izan dian emaitzak eta nik pasaitu dut edo ondo nahi zen momentu izan dut da etxekoekin. Azken finean, etxekoek hendu diat demori gehiena, eta bai ona eta bai txarra behaiekin ospatu behar nula edo behaiekin bizitu behar nula irutzen zedan. Orduan etxeko laurok egon geha bat inda, txikiena ez da enteratzen nuen dikan ez da zerta eta puntatu nahi zen, bakarrikan ikusten du beraitan arraskia hor zeiten du hortikan. Eta bestiak, ba, bueno, ba, bai semiakin eta bai emazteakin konpartitu. Ona zain mazan, ba, soriona konpartitu genuen. Kasu honetan, ba, gazi gozo sentsazioa, ba, iru, nazkan iru finaletatikan ba, bi gauzatu ditugulako, baina garrantzitsuen ez detelako gauzatu. Kasu honetan da, kampaina guelta baz, zuen kampainak apustutako bat zen, lantaldeko gazte jendia, gazteriakiko gertutasun hori, ezin da jakin bosketan zeinek bota du, da zeinek ez, bakoitza ze bota du, baina zentzu hortan botuak noa jundian edo hausnarketan batiteko denpoek eman dizue, ez? Segi esan, ni gaina hau, asunto gotetik ez nao bat familiarizauta. Ni kiroletien ator, ez dakit gaztea zein duten. Dakitena da, bik nik helburuan askan alde batetik lantalde bat osatzia, baitare gazteak barne daudela, baina gazte geruza bat sortzia. Osea, ingurukoak ez egotia, ba, atadegun arraskia bezala, arraskia nire ustez urte askotan balderdi barruan eman ez den gauza bat izan du da. Eta baitare izatia argita garbi gazteak ere badaudela gure alderdiko kidea dianak edo gure proiektuan sinisten duena beste gabe. Ez galako ez obio edo ez gehiago inor baino, baina ez da ez gutxio inor baino. Eta gazteak inbidatu izan detena da, ba, pausu ematia eta hemen ez dalako ezer gertatzen, ez dalako leguantxe izan deten bezala errepikatzia da, ez da inor gehiago edo inor gutxio alderdi bateko izan edo besteko izan. Hau ez da, azken finean da, nola esango nizuke, kirol maian berriz bueltatuko naiz. Zuk futbol talde bat da imakazu A eta futbol talde bat da imakazu B, ba, zuetzea A, B baino gehiago ez da edo B, A baino gehiago ez da. Elkar respetatzen geha. Ordu nahi nuna esan politikok ere bai aurra pausa ematea gaztiak eta normaltasun batea bueltatzia beak egiten duten pausa hori lasai ematea eta argitara ematea, beste egin gabe. Dale, eta maitzeko, oain zer? Oain, bueno, hasiera batean ikusiko dugu zer dagoen, pixkatxo bat deskantzatu. Aste hau behin eko nukela deskantzatu. Hemen dean emaitzekin eta hori dana. Uste dut berriz ere ba, udalak deituko gaitula, ba, bilera bat iteko usten dela izaten dela. Ez dakit realmente, baina egon dela lau urte elkarrekin bildu ziala badakit. Eta hemen digan aurrea, ba, guk jarri dugun programa.
ba, aber, noaino kapazagean aurrera emateko aurtengo lau urtetan. Aurrekontuak eta parte hartze, aurrekontuak eta jartze ditugunean mai gainean bi alderdien bitartez edo guk aldeun guztian parte hartuko dugu gure gauzak aurrera emateko eta aldeun responsabilienak izango gana edo aldan non esango nizuke. Aldan efektiboan edo esan udalen barruan, baitare gure alderdikideak nahi dutena ejekutatzeko, baitare herrien entzuten dugun gauza martxan jartzeko.